Ja. Kaixo, badiko zute ordua? No entendemos nada. Kaixo, 1 gramo ura y astico. Por favor, háblame castellano que no entiendo euskera. Hola. ¿Y le damos de cordua a Nadia? Ay, no te... Barkatu, iruko bertara jarria dizkiazu. Primero castellano. Bilbao. Kaixo. Ahortako jarriko dizkiat. Bueno, ya vamos mejor, ¿no ves? Bueno, no tengo ni puta idea. Guazen bode gara. Bai, guazen. Hola. Aupa, Big kutxa ardo, mesedez? ¿Cómo? 2 cajas de vino, por favor. Ikusi duzuen bezala, euskara egoera kaskarrean dago. Hala ere, euskara bultzatzen duten ekintzak badaude. Ikastolak antolatutakoak, euskal erakundetakoak... Lagundu gaitzazue euskara aurrera bultzatzen. Euskararen egoera Arabako Errioxan oso txarra izatetik asko hobetu da, baina gazo asko daude hobetzeko oraindik, beraz lan handia dago egiteko. Bueno, La Pueblako herri honetan euskarien erabileria nahiko zabala da gaztien artean. Gero soiaz herriko beste edade bateko jentiaz eta horre beti lehenengoko berbia itxotzue gazteleraz. Eta gero igual baten batek euskeraz.